Lanbide Heziketa duala euskeraz marka propioa sortu da, eta marka hau da lantokitako egonaldia euskeraz urtetik urtera ikasle kopurua gehitzen doanaren identifikagarria. 21 ikasturtean izan ditugun datuak dira erdia euskeraz ikasten ari direna, baina aipagarriena da Lanbide Heziketa eta ikastetxe publikoetan lortu dugula eguneko 35ean, batez besteko datuak direnez. Gipuzkoan enpresa dauzkagu punta-puntakoak, eta Lanbide Heziketako ikastetxetan ere euskeraz ari dire gure ikasleek, hala erabaki dutelako. Orduan, ikasketak euskeraz egin baldin badituzte, ezin da eten bat sortu, gero lan mundura salto egiten dutenean. Gure gazteak euskaldunak dira, Lanbide Heziketa euskeraz egiten ari dira, eta enpresek euskeraz hartu behar dituzte ikasle hauek. Eusko Jaurlaritzaren helburua zein da gure planaren bitartez enpresa hauek laguntzea, alderdi teknikotik, alderdi ekonomikotik, eta laguntzea txertaketa horretan, gure ustez eraginkorrak izateko euskara sartu beharra daukate, beraien estrategia aurreratuan, euskarakor egon behar du, eta eskatzen zaiena da egunero egiten ari diren hizkuntza kudeaketan euskarak ere leku bat izatea. Zer egingo dugu hemendik aurrera? Jarraitu eta legealdi honen helburua da ea lortzen dugun eguneko 60 euskeraz matrikulatuta egotea. Nahi duguna da, ekimen honen bidez, enpresak ere jabearaztea euskera sartu behar dutela beraien hizkuntzako kudeaketa aurreratuan. Aldagai bat gehiago dalako, konpetitiboagoak izango direlako eta lurraldeari are eta lotuagok egongo direlako. Web orri bat sortu degula, web orri berri bat, lhdualaeuskeraz.eus izeneko bat, eta bertan ikaslentzako, ikastetxentzako eta lantokitako informazio baliagarria egongo da.